Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez magazinera, gaur maiatzaren 19 dugu hortzilarea, azkeneko eguna, aste honetakoa, eta gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu magazinean betiko moduan. Lehenik eta behin, hauteskunde kontuez ariko gara, eta horretarako hementxen, gurean elkarrizketan, streaming elkarrizketan, izanen dugu Aitor Elaxpuru, berako alkatea dugu, oraintzen azkeneko zikloan legegintzaldian izan da alkate, eta printzipioz itxura guzien arabera, ondoreko zikloan, 28tik aitzinera, ere alkate izanen dugu beran. Kontatuko digu zer den egin dutena urte hauetan, eta zein diren baitere haien proposamenak ziklo berriari begira. Bigarren elkarrizketan berriz, bertze kontuekin ariko gara, eta horretarako Olaia Zabalarekin arituko gara hizketan. Kasu honetan iraultza txikien akanpadaren 2023ko edizioaren berri emanen digu, Araban izanen da uztailaren 19tik 23ra. Guzi hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1928an, Malcolm X, Estatu Batuetako beltzen eskubideen aldeko ekintzailea jaio zen. Maiatzaren 19an, baina 1962an, Marilyn Monroek Happy Birthday Mr. President abesti ezaguna kantatu zion John F. Kennedyri, garai horretan Estatu Batuetako lehendakaria zenari. 1960an, moneta delituentzako auzitegi bereziak Matesa kasurako sententzia diktatu zuen Juan Vila Reyes inputatu nagusia 3 urteko kartzela zigorrera kondenatuz. Eta 1979an masoneria legeztatu zuten Espainian. Gaurko lerroburu nagusiak. Nafarroko nekazariek eta abeltzainek 7,3 milioi euroko laguntza zuzena jasoko dute lehorteagatik. Nafarroko gobernuak 19,1 milioi euroko diru laguntza eman die Iruñerriko mankomunitateari eskualdeko hiri-garraioa finantzatzeko. Nafarroko Kirol Federazioi 3 milioi euro inguruko diru laguntzak ematea onartu da, datorren denboraldiari aurre egiteko diru laguntza dira. Karlismoaren museoak Angela Morenoren gaur atzo izan daitekelako erakusketa zabaldu du. Nafarroko Gobernuko Kultur Kontseilaria Esnaolak adierazi duenez Baluarte Fundazioaren denboraldi berria askotarikoa eta erakargarria da. Iruña pilotaren munduko hiriburuak mugaz gaindiko proiektua bihurtu nahi du Interreg POCTEFA programako Europako funtsak eskuratu ahal izateko. Ikus dezagun ere agenda kulturalean zer dugun. Eta hortzilarean, itzali telefonoak antzerki zikloaren baitan, N-Coach izanen da atxaldeko 7etan laban sarrerak 5 euroan, hartu arnasa eta etorri labara diote. Eta Idoia Tapiaren eskutik, Ludus Nano antzerkia atxaldeko 7:30 biltokin. Lan honetan, geure buruarekiko eta bestekiko harremanak sortzeko modu bezala aurkezten ditu jolasa Tapiak. Eta larun batean, Magic Clown, magia eta paiazoen ikuskizuna eskainiko dute eguerdiko 12:30 Zibi Box Jus Larrotxan. 4 urte baino gehiagoko aurrentzat zuzendua, heldu batek lagunduta izanen da. Eta goazen orain egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen, lerroburu nagusian, aurrerapenaren bloke Nafarrak bere akordioak indartzen ditu zatitutako eskuinaren aurrean. PSNek geroa baik Zurekin Nafarroak eta EH Bilduk bat egin dute programarekin. UPNek alternatibak gisa saltzen ari du bere burua, berreraikitzen ari den PP baten aurrean. Nafarroko enpresariek, beste berri batean, zerga beherapenak eta aldi berean HT-an eta Nafarroko kanalan gastu handiagoa eskatu dute. Eta argazkian Esako urtegia, izenburuan Esako maiatzean 20 urteko baxuena. Diario de Navarra egunkarian, Nafarroko lehiakortasunak 7 urteko geldialdia pairatzen du. Instituzion Futurok pobretzea aurre ikusten du politika fiskal aldatzen ez bada. Argazkian Rafa Nadal ageri da. Izenburuan, Nadalen puntu eta apartea.
Azkenik, duela astebete Burlatan izandako lan istripu batean zauritutakoa hilda. Gara egunkarian, berri nagusian, Espartzak bere burua eskaini dio Txibiteri, bazkidek erreformak egitea eskatzen duten bitartean. Gobernuko presidente izateko hautagaien arteko lehen eta azken eztabaidan, PPek eta UPNek elkarri leporatu zioten Navarra suma hautsi izana, PSN-erengana hurbiltzeko helburuarekin. Argazkian berriz, Osakidetzako langileen protesta, izenburuan, gogaitutako lantalde baten geldialdia. Bi eguneko grebari ekin zioten atzo. Berri egunkarian argazki nagusian Osakidetzako langileen protesta osasungintza publikoaren alde. Izenburuan Osakidetzaren egiturazko arazoak salatu dituzte greban. Bertze berri batzuetan, Labek irabazi ditu Nafarroko administrazioko hauteskunde sindikalak eta ez dute identifikatu Pasaiko sarraskian parte hartu zuen. Eta Euskal Herria irratian, sindikatuek ostalaritza sektoreko hitzarmen duina eskatzeko elkarretaratzea egin dute Iruñean. San Fermin eguneko greba bere horretan mantenduko dute hitzarmen negoziazioan aurrera pausorik ematen ez bada. Alboko berrian, hil eginda joan den ostiralean Burlatan lan istripua izan zuen langilea. Azkenik, 29,1% jaitsi da etxe bizitzaren salerosketa martxoan Nafarroan. Bueno, gaurkoan ere bai, jarraituko dugu. Gure hautagaiak ezagutzen, gero eta gukiago gelditzen delako, maiatzaren 28-rako, eta gaurkoan horreta Bilduko, EH Bilduren hautagaia, alkategaia ezagutuko dugu, gaur egun gainera, alkatea, bera dena, bera herri eder horretan, eta bera dugu Aitor Leixpuru, gurean izanen duguna, hemen egon da gehiagotan baitere solasean, eta bueno, ea gaur ze kontatzen digun zein den EH Bilduren proposamena berarentzat, eta nola ikusten duen, pixket egoera politiko eta soziala bertan, beraz, atxalde hona Aitor, eta mil esker gurean egoteagatik. Atxalde hon. Aitor, aipatzen genuen, berriz aurkezten zara, alkatetzara, gainera, bueno, printzipioz berriz ere, alkate ateratzeko aukera handiekin. Ez dakit, nola hartzen da ziklo berri hau ilusioarekin, konpromiso, ez dakit, borondate batekin, akaso gehiago, ez dakit nola dago gorputza. Gorputza hauteskundetatik aste betera, bai, ilusioz eta indarrez, horrela egon behar da. Bestela ez ginak hemen egonen, orain dela pare bat hilabete, agian bertze kontu bat erranen nizuke, hainbat zalantzan itun, beti hor dago, ez? 4 urte pasatzen dire, legegintzaldiaren bukaera, eta zalantzak jarraitu ez jarraitu, baina azkenean erabaki hartu dugu, ez nik bakarrik, horre talde baten partaide naiz ni, eta orain dena emateko prest. Kanpainan eta aurrerantzean ere bai. Hola gaude orain bai. Beraz, pixket denen igual erabakia izan da, Aitor, ez bakarrik zurea. Ulertzen dut igual zuk momentu batean, ez? Zalantzak izango zenituena, igual behartzen horbait aurkeztea edo, baina, bueno, taldean erabaki duzue batzu izatea zerrendaburu. Bai, hola izan da. Oain zerrenda berria egina dugu eta hor gaude legegintzaldi honetan gauden hautetsi batzuk aurrera jarraitzeko asmoakin eta bai, talde erabakia izan da. Hemen bakarrik gauzak egitea zaila da eta babes hori behar da. Orduan, taldeak animatu nau eta beste 4 urte jarraitzeko asmoakin. Orain ikusi beharko da. Datorren astean zer gertatzen den. Herriak solastuko dut eta aber aukera hori ematen digun. Hortzen, alkatetza talde ere bai osatu duzuen, gainera, bueno, printzipioz horietatik 6 edo 8 lanean aritu beharko dute, beraz, kasu honetan taldea garrantzitsua da. Nola ikusten duzu, Aitor? Aurtengo legegintzaldi honetara aurkezten den taldea, zure lankideak, nola ikusten duzu? Nik agitzongi ikusten ditut. Niretzat giza baliabide oso potentea da, hau pertsonari gabe proiektu hau ezin da aintzinera eraman eta bai, ongi ikusten dut.
kostatu zaigu pixkot zerrenda istea, bai? Hor guk iaztik ja bagenun hor proposamen bat eta nahiko lasai ginen. Baina ja epea iristen ari zen enean hor pare bat lagun pixkat lotzea kostatu zaigu, baina azkenean gustora gelditu gara. Jarraipen kutsuko talde bat ere bada, ze adibidez hor badaude, hasi bai, izenak aipatuko ditut, Inez Matxarena bat, Patxi Castillo bat, hauek legintzaldi honetan 2 urte eman dute taldea, hor parea dimisio egon ziren, eta hauek ordezkapen bezala sartu ziren. Gero Esteban Agirre ere hor dago, 4 urte elkarrekin egon gara jarraitzeko asmoa du. Eta zuk aipatu duzu, gure gehiengoa hemen 6 hautetxeetakoa da, eta gu horren bilagoaz. Eta lehenengo 6 kote hori osatu dugu jente konprometituarekin, ideia garbiekin eta proiektu konkretu batzutan lan egiteko. Hori da gure helburua, 6 atetzea, hortik gotxi, heldu diren denak, orain 7 ditugu. Ez da erresa izango hori berdintzea, ze nire ipatu zidatenez aurreko legegintzaldiko gure talde izan zen beran historian boto gehien lortu ditun taldea, orduan ez dakit, hori berdintzea igual zaila izanen da, baina ikusiko dugu ze gertatzen den. Guk lana egin dugu, lanerako gogoa dugu, hauteskunde hauek hartzen ditugu, ez da oztopoa, baina egia erran, hainbat lanetan proiektuan sartua gaude eta orain 2 asteko kontu hau, ez da traba, baina eratzeko, frenatu behar dugu, zentratu honetan gero jarraitzeko, hola hartzen dugu guk. Eta, ikusiko da. Ongi dago, baita ere, momentu batean aprobetxatzolako frenaztu bat, gero ere, jendeari ere pixketa azaltzeko zertan ari zareten eta merezi du, beraz. Hoi ere, eginen dugu oraitxen, Aitor, zuek ja eramaten duzue hor urtean dana bat, alkatetzan, ez dakit, pixket valorazio txiki bat eskatuko datzut, nola kusten duzu egin duzuen lana, ez dakit, zertan iduritzen zaizu Aitor igual asmatu duzuela, eta zertan akaso hobetu beharko litzatekeela. Adibidez, nik oso garrantzitsua ikusten dut parte hartzean egin dugun lana, bai? Jendearekin egon, adibidez, auzo bilerak antolatu ditugu, eta beran badaude 20 piko auzo, eta auzo horietatik pasatu gara legegintzaldi honetan 2 aldiz, bai? Jaso izan ditugu 300 eskaritik gora, eta horiek erantzuten saiatu gara. Gero baita ere, parte hartzaren inguruan Bera Hurbil aplikazioa sortu dugu, bai bizilagunek izateko udalarekin hori, harreman zuzena, eta gero web horria ere udaletxekoa hori egin dugu, berritu dugu. Orduan, alde hortatik nik uste dut jendearen gana hurbildu garela, iritsi garela, beraiek sentitu dute hemen udaletxeko ateak irekiak daudela, eta gero parte hartzearekin auzolan kontzeptua ere bai. Hainbat auzolan antolatu ditugu, Gondendiako benta berritzea adibidez, edo Sastrako errekako ibilbidea berritzea, hori jendearen proposamenak dire, eta guk akonpainamendu lan egiten dugu, eta alde hortatik ongi. Zertan asmatu dugun, edo zertan sakondu dugun, hauniz, gero mugikortasunean ere hainbat neurri hartu dira beran, mugikortasun batzordea sortu zen bere garaian, eta hor parkinekin eta pixkate merkatal inguru horietan, saiatu gara antolatzen aparkalekuak, beran, eta beste hemen inguruko herritan bezala, badakigu kotxeakin mugitzen garela eta bar, eta beran hor badaude ordu kritiko batzuk erran dezagun, kritikoak alde batetik ona da, jendea etortzen da, bai Kantxonberri inguru hortako merkatale ingurune hortara, eta gero institutoa dugu ondoan ere, eta, pixkat parkinekin eta autoekin saiatu izan gara hori ordenatzen pixkat. Nik uste dut hori, guk balorazio positiboa egiten dugu, denetariko iritziak daude, baina, guk pixka mugikortasun jasangarrian alde eta horren alde egiten dugu. Gero, pixka sartuko gara igual etorkizunean ze neurri gehiago hartu nahi ditugun.
Uren aferakin, ura da kontu bat hemen, hemen toki guztan oso garrantzitsua, baina beran arazo, historikoki izan ditugu, ur hornidorekin arazoak, eta ari gara, hortan ere aurrera pausoak ematen, oran Zalain depositotik Foren plazarako ursare berri guztia hori, berrituko da, orain San Fermitako esleituko dugu lan hori, gero baitugu tokiko inbertsio planetarako ere bai Kantxonberri lehen aipatu dudan auzo hortako sare guztiak aldatze onartu digute, altzateko zeharbidea ere bai. Urakin oso erne gaude, gainean gaude, eta hor bada lezakakin ere lanean ari gara, pixkat lezaka bera soluzio bateratu batean aurrera pausoak emateko, hor bere garaian inbertsio handi bat egin zen, toki administraziotik ezen ongi atera, baina ura ere beste gai potentea da. Eta gero saiatu gara eta inbertsioak hori berara ekartzen. Eta aipatzeko ere Tokionako Institutuko estalpe hori lortu dugula, Nafarroko aurrekontuen negoziaketan, 400.000 euro kostatu den estalpe bada. Gu ni iritsi nintzen alkatetzara institutuko zuzendariaren deie izan nuen darratzen haizu, estalpe hau behar dugu hemen, eta, bintzat hori gauzatu da, eta gauza ederra da. Eta inbertsioen kontukin ere, eta mugikortasuna aipatu dudana, gara matzadako lotura hori Madrilen ditugu 1.000.000 euro onartuak ere, hori izango izateke saiez bide urbanoaren lehenengo tramoa, aurten ejekutatu nahiko genuke, eta hori Angulerora arteko saiez bide urbanoa da, bai, altzatetik trafikoa pixkadatetzeko, eta hurrengo bi tramoen proiektuak egiteko ere dirua signatua dugu, eta, gero baita ere, hemen programa aipatzen da sarri, egitasmo bada 4 urterako, baina guk programan ez genuen idatzi adibidez pandemia bat izango genula, edo sute handi bat izango genula, edo gero hor Plaza Zarreko kanalaren leherketa ere bai, Kalbario Erreka lurrazpitik doa, hori ere lehertu zitzaigun, hor 1.000.000 euro kostatu da obra hori, eta 180 gutxi Nafar gobernuak finantziatu digu ere bai. Hor lan handia egin zen finantziazio hori lortzeko, eta lortu zen, eta, gauza horietan asmatu dugu, eta, gauza potoloak, gero badire beste bat. Gustatuko nintzateke igual. Saiatu gara, hori, hemen, afera ekonomikotan, askotan, udalak ditun baliabide ekonomikoak ditu, eta askotan diru laguntzakin eta jokatu behar dugu, eta hor lan handia egin behar izaten da, oso lehiakorra izaten da, eta hor arribar izaten ditugu indarrak. Eta, iristen dira gauzak, eta beste batzuk ez, hola gabiltza. Aitor, zertan errango zenuke, nola baitere bizkatez, autokritika bat eginez, igual, hobetzen altzela, ontan ez dugu asmatu, ontan akaso falta izan zaigu gauzak bizkatu hobe egitea? Bai, adibidez, hori, legegintzaldi bukaerara arte itxoin behar izan dugu, adibidez, merkataritza eta turismo batzorde bat osatzeko. Bai, osatu dugu, azkenean hemen oain 4 hilabete edo martxan dago, baina bai hori utzi dugu, azkenerako edo ez dugu izan igual hasieratik hor indar egiteko, ez dakit, beste gauza batzutan ibili gara. Eta bai, turismoaren arrango nuke ez garela garaiz ibili, orain hartu dugu gai hori, turismo eta merkataritza elkarrekin lotzen ditugu, eta bai hori nahiko genuke hurrengo legegintzaldian pixkat sakontzen jarraitu horretan, ze dinamika polita hartu du taldeak, eta bada jende konprometitua, eta adibidez hori hola bururatzen zaidana, eta gero turismoarekin ere lotua, eskaintza, ez? Adibidez, BTT zirkuitoak eta bizikletarekin zerikusia duen eskaintza hori, puntrakak eta bar,
Orain ari gara horretan ere bai, eta hori ingo nuke hola, autokritika hola, bapatean burura etortzen zaidana bai. Gero, batzorden aferakin, lehen ez dut aipatu, baina mendi batzordeak bai abitz ongi funtzionatu du, eta mendian, lehen sektorean, inbertsio handiak egin dira nekazal azpiegituretan, eta dinamika polita izan du. Eta orain, merkataritza turismoakin nahiko genuke ere antzera jokatu bai. Bizket orain datorren zikloari begira, Aitor, ez dakit zertan ari duzuen jartzen fokua, pentsatzen dut, aipatu dituzun, kontu hauei jarraipena ematea, hau da, uraren kontuekin eta segitzea izanen dela lehentasunezko kontu bat. Ez dakit, kontatzen aldi guztun, zertan jarriko duzuen nolabait ere ez, hoixen, erraten den bezala zertan fokua, zertan indarrak, eta ez dakit ere, momentu batean, proposamen zehatzen bat ere botatzen alko zenuen, bizke guk ikusleek ulertzeko zein diren zehazki eginen diren gauzak. Bai, baditugu hainbat bloke, landu nahi izango genituzkenak, adibidez, mugikortasuna eta hirigintzan aldetik, hirigintzan orain 8 etxebizitza alokairu sozialerako estrenatu ditugu beran, bai, eta alde hortatik nahiko genuke horrek erakutsi izan digu ze behar dagoen etxebizitza beharra beran, bai. Gauza jakina da, etxebizitzan arazoa, hor dugun kontu bada. Hemen etxebizitza sozial horiek esleitu direnean, hauek, lorpen bat izan da, beratarrentzat izango direla, eta hor ikusi dugu ze behar dago, hor 40 gaztetik gora, izena eman dute 8 etxebizitzarako, eta ikusten da, ze behar dugu. Ordu nahiko genukena zen, pixkat alokairuan zentratu, eta etxebizitza hutsa desente dago beran, eta animatu jabe horiek, alokairu etxe horiek, pisu horiek alokatu ditzaten. Bai, hor Nasubitzarekin elkarlanean nahi du egin, jardunaldi batzuk, ez eskaintza honak, aukera honak daudezuk, Nasubitzari etxe utzi aldi oso 7 urtetarako, eta dena beraiek kudeatzea izute, eta etxea berritzea izute, eta berria bortatzea izute. Orduan, jendeak gauza horiek horren kontziente den. Eta gero, etxe bizitza aipatu dut, eta gero hirigintza plana nahiko genuke berritu, 2004koa da gurea, legea aldatu da, eta nahiko genuke egokitu lege berrira, eta hau egiteko prozesu parte hartzaile potente bat egin beharko da, legegintzaldirako kontu bat izango da. Eta horrekin nahi ditugu sustatu pixkat promozio txikiak. Hemen azkenengo 4 urtetan, eta aurreko legegintzalditan ez da egon beran etxe bizitzen sustapenik edo sektoren garapenik, hirigintza plana du, den bezalakoa delako, hor badaude gehiengoak sektore batzean hainbat partzela daude, eta gehiengoak duenak erabakitzen dut, ez dakiz zer, eta beti blokeatu izan dira sustatzaile sustapen txikiak, hori aldatu nahiko genuke. Ze baditugu, etorri dira, enpresakona erranez, pisu kolektiboak egiteko, eta hirigintza plana nahiko genuke goitik bera berritu, eta mugikortasunean ere, lehen aipatu duan, saihesbide horri, ejekutatu lehengo tramoa, Tegara-Matxada lotura hori, eta gero beste 2 tramoen proiektuak egin, eta nahiko genukena da, bizikletentzako bide seguruak eta oinezkoentzako beran eraiki edo sustatu. Bide gorriak egin, Aitor. Bide gorriak. Bide gorriak, hasi horre San Miguel Zubitik, eta San Miguel Zubia bidazo ondotik, eta gero bada zia errekak hori, zeharkatzen du bera osoa, hor bombero hitzea araño, eta hor hirigintza planean agertzen da sistema orokor bezala, erreka ondotik bidaskak eta bar, orduan hortan hasi nahiko genuke, badugu kuadrillatxo bat, proiektu horretan lan egin nahi duna, eta atzi izan genuen bilera bat. Mugikortasun aldetik hori, eta gero pixkat hori kotxaren erabilera, denon artean hemen beran jendea, kexatu. Parking gehiago egin behar dire, eta parkinak egon badaude, Matxadako parkina, hor dugu futbol zelai ondoko, beti hutsa egoten dena, eta bidaska bat egina dugu hortik kiroldegira etortzeko. Oinez, gertatzen dena, ez dakit,
denon aldetik zerbait jarri beharko genuke mugikortasun jasangarriaren alde. Urak aipatu ditut, uraren kudeaketan hori, pausoak ematen jarraitu behar dugu, eta lehen aipatu ditudan inbertsioak, bai Kantxonberrirako, bai Estegara zeharbiderako, horrek haunitz hobetuko luke gure ursaren egoera, eta gero aipatu behar dut, ez dut aipatu lehen, Ilekueta reserban gelditu zaigula, baina lehengoa gaude, eta hori ere baitu aukerak onartuko digutela. Zer du honek, hau oso albiste hona da, baina honek badu beste atal bat dela oso inbertsio kostosoak dira, oso garestia, €1.000.000 gora kostatzen da bakoitza, eta finantziazioa da 600.000 euro tope proiektuko. Orduan udalak egin beharko du hor ahalegin ekonomiko bat, eta ikusiko du nola kudeatzen dugun hori. Aitor, zentzu horretan, uraz solasten ari gara, gainera orain justo lehorte garaietan gaude, izan ditugu orain berriak, datozen urteak bereziki beroak izanen direla, bai aldaketa klimatikoarengatik eta El Niño, deritzon efektuarengatik. Orduan, ez dakite hausnarketa bat izan beharko luken beran, aizu, agian uraren konsumoare nola baitere, beharko da neurrizkoa izatea, Orduan ez bakarrik nola baitere urri-turri gehiago lortzea, baizik eta aizu. Akaso hemen, denek etxean piztina bat izatea ez da posible. Ados, guztiz ados nago zurekin. Hemen konsumoa da igo dena ere bai. Orain dela 40 urte eta orain konsumoa izugarri handitu da, igerilekuak aipatu dituzu, erotatxe gehiago dituzte beraien igerilekuak, nik jau baditut urte batzuk, eta ni aurra nintzenean badakitzen bat aldiz bainatzen edo dutxatzen ginen astean. Eta orain ez dena aldatu da, eta bai, arraz guztiz ados. Denok izan behar gera pixka kontziente zer dugun eta zer heldu zaigun. Eta urana, ni alkate izan aurretik, ura hor dagoen kontu bada, ez nio kasu gehiagirik egiten, txorrotean ura dugun bitartea, baina eta gai bat, ia obsesio bihurtzen ari zaidana, eta noski oso gai interesgarria eta landu beharrekoa, bai, eta zuk aipatu duzuna. Etorkizuna, iazko uda, izugarria izan zen, eta izan zen froga bat guretzat, noraino eutxialdi egun, gure iturriak noraino diren gai, hori, bera hornitzeko, eta nola heldu zaigun aurtengo uda ere, bai, momentuz gu hemen eusten diogu, baina ezin da jakin. Bai. Konta iguzu, gauza gehiago, Aitor egiten ari zaretenak. Gero urakin ari garela, eta krisi klimatikoa, hainbeste aipatzen dena. Lehen aipatu dut, merkataritza eta turismo batzordea sortu dugula lehintzaldi bukaeran, gauza bera egin dugu energia komunitate bat sortzeko prozesu hasi berria dugu. Bain dela pare bat 3 hilabete. Bai, Eluiar eta Goienerrekin ari gara prozesu parte-hartzaile batean, ere energia komunitate bat sortzeko, martxa polita darama, horrek, 15 egon gara bilerak egiten, eta ja gaude kooperatibaren estatutuak antolatzeko momentuan edo. Eta bai, hori ere hor pilpilan dugun gai bat, hor ditu plaka fotovoltaikoak jartzeko kiroldegian diru laguntza eskatua dugu, horren esperun gaude, ezin ditugu obrak hasi, diru laguntza nahi badugu diru laguntza lortu arte. Eta hori dara beste gai bat lantzen ari garena eta hurrengo legegintzaldian izango duna rekorrido bat. Eta hori, eta gero jasangarritasunarekin, aldaketa klimatikoekin eta urekin ere bi POCTEFA aurkeztu ditugu, orain maiatzean. Bat da larungo proiektua, hor bai departamentua, hiri elkargoa, Nafar Gobernuan, Asubintza eta Pasara, Urruña, Askain eta Berak udala gaude proiektu horretan. Eta da larungo kaskoa pixkat nola antolatu. Lehen turismoa aipatu dut, hemen beran, badugu margen handia turismoan, baina gero larun hor dugu, larun bera da, Ibardin ere bai, hor larunen bizitari kopuru handia, igotzen da larun kaskortara trenetik, zaratik igotzen den tren horretan. Eta nahi duguna da, POCTEFOnen bidez ere, hori pixkate kudeatu, ordenatu, beti filosofia honekin, hobetu bai, baina ez gehiago. Adibidez, hor
bentak, 3 benta daude hor, berakoak dira, gure lurretan daude, eta harrera guk egiten diegu turista guzti horiei, eta hor badaude arazo bai ur horniduran, ur saneamentuan, hori dena Poktefa honek, hori dena hobetzen lagunduko digu, gobernantza ereduan ere bai, gure lur komunala da, bentak okupatzen duten esan ezin noski, bertze aldean badaude lur pribatuak ere bai, hori kudeaketa publiko bat egin nahi dugu hor, eta jasangarritasun aldetik, hor daude, hormigona kendu eta pixkat hori ingurugiroarekin hobeto txertatzeko, ibilbide batzuk antolatu hor turistentzat, zaborren kudeaketa, hori alde batetik Poktefa hori dugu, eta beste Poktefa bat dugu, orain Nilsa izango da pixkate hori bideratuko duna, uraren kudeaketa, bai? Hor ere hiri elkargoa, Txingudiko partzuergoa eta gu hemengo Bera, Lesaka, Baztan, Donezte, Berri hauek sartuko gara, eta hortan ere ari garela, pixkat politika ekologistak edo ditu albazaie. Gero gauza gehiago, tokiko garapena, lehen aipatu dudana, lehen sektorean, mendi batzordeak eta oso dinamika polita izan du. 4 urtetan ia 700.000 euro inbertitu dira beltzaintza azpiegituretan eta basolanetan eta bar. Eta orain ari garena da, nik beti hemen bera aipatzen dugu, baina kondenatuak gaude Baiara mailan, Bortziri mailan lan egitera eta asko lan egiten dugu eta Baztan Bidasoa mailan. Eta hor badugu tokiko garapenaren inguruan MEAP deitzen den merkataritza erakartzeko eta antolatzeko proiektu bat, Baztan Bidasoa mailan, eta hori dela eta Europarako Mikotur diru laguntza batzuk hori eskatu ditugu, bertako merkataritza eta sustatzeko, badugu ere koordinatzaile bat edo teknikoa lanean, bertako produktuen ekoizleekin lanean ari dena eta kontsumo taldeak aztertzen dituen eta hor bertako produktuak hemen bertan zabaltzeko eta bar, eta hemen azkenean herri txikia gara, jendeak hemen bizi nahi du eta bertakoari pixkat lagundu behar diogu. Tokiko garapenaren inguruan, aterpetxearen proiektua aipatu nahiko nuke hor Kasernan, lehen gaztetxea zegoen tokian, hori eraikin hori bota zen, eta hor gelditu den zabalgune horretan, alde batetik skate park bat dago, baina nahiko genuke aterpetxe bat. Proiektua egina 2009-tik, kajoitik atera dugu, eta hor pixkate hori turismoakin badu zerikusia, GR11 pasatzen da hemen, eta pixkat mendizaleak eta hor esan dezaten toki bate egoteko, eta hori ikastetxekin lan egiteko, eta jarraituko dut, nire programako hemen orokortasun batzukin, berdintasunaren eta zaintzaren inguruan, zaintza sistemak nahiko genituzke publikotasuneran ze pausoak ematen jarraitu, adibidez, haurtzaindegia eta zaharren egoitza eta sari naiz, orain egintzaldi honetan egin ditugu, kirol zerbitzuak publiko egin ditugu, enpresa publikoa sortu dugu, eta oraineko genuke azterketa egin haurtzaindegian eta zaharretxean. Ikusten dugu, subkontratatua izatetik zerbitzua norberak kudeatzea alde ederra dagoela, gardentasun aldetik batez ere, eta positiboa dela uste dugu. Kriston lana suposatzen du, hori bai, udalantzat hasieran, baina gero ikusten dugu garrantzitsua da, eta da kontu estrategikoa da, zaintzarena ikusten duguna da, oso feminizatua dagoela, zaintzaren afera, eta hortan ere aurrera pausak eman behar ditugu. Egia da, zaharren egoitza, orain patronato pribatu da, baina alkatea da lehendakaria bertakoa. Orduan hor bada, pixkat, gauza bitxia da, horko kudeaketa hor nahiko genuke hor ere publiko izatea, eta horretan aurrera pausak eman. Aitor, zentzorretan, garestiago ateratzen da, udalarentzat zerbitzu horiek azpi kontratatzea edo publiko egitea, publikoa nolabait ere garestiago ateratzen da? Publikoa garestiago, errango ez du datu bat, kirol zerbitzuak hori, publiko egin ditugu, udalak hartu du bere gain, kudeaketa,
eta printzipioz garestiago ez da atetzen, merkeago ateratzen zaigu. Bueno, daramatzagu pare bat urte, baina hor, abertze garapen duen honek. Hor, enpresak azkenean dirua egiteko dira, eta zu kontratatzen duzunean, enpresak irabaziak izan behar ditu, eta kirol zerbitzuekin nahiko pozik gaude, emaitza ekonomikoekin. Garestiago bintzat ez zaigu ateratzen. Hori da lehenengo aurreikuspenak bintzat. Eta ikusi nahiko genuke, beste gero egia da, hau kudeaketa publiko izateko bideragarritasun plan bat egin behar izaten dela, azterketa bat, eta hor ikusten dira, kontu ekonomikoa nola joan aldenta. Baina haunitz irabazten da gardentasun aldetik eta gero udalaren parte hartzetik ere bai, nik kirol zerbitzuekin, kiroldegiakin adibidez, anekdota bat aipatuko dut. Gu joan ginenean, hango langilei erratera kirol zerbitzua udalak hartu nahizula, batek botazun langile batek, eta arrazoi guztiarekin aten daizu aitor, baina zuek hemenetza eta gertu 4 urtetan, eta zertara heldu zate ez. Eta arrazoia zun, ze orain da justo kontrakoa, beti gaudean, hango zuzendaria, nirekin harremanetan dago, udalakin, eta badago hor harreman bat, normalizatua, eta lehen hor ze gertatzen zen, iristen zaizkizu gauzak, baina ez da berdina. Hori ikusten dugu ona dela, bai. Hortaz aipatzen zenuen gardentasunarena, ez? Hau da, izatea kudeaketa publiko hori ez da bakarrik nolabait ere zerbitzuaren kalitatea, printzipioz ere hobea izaten aldela, edo, publikoa dela, eta beraz ez dagoela nolabait ere irabazien irizpide horrenpean, baizik eta, ere aitor, aipatzen zenuena, zer gertatzen den argiago dago herritar guzientzat. Bai, eta gero oso prozesu interesgarria da, ze aurko langilea zurrogatu egin behar dire, eta ez da erraza izaten, eta hor normala den bezala, kezkak, beldurrak ez gertatuko zait. Garbitasun zerbitzu ere publiko egin genuen hemen. Oin dela bi legegintzaldi, eta gauza bera, luzera sekulako aldaketa ematen da, aldaketa ona, eta lehen aipatu dudana, langileriarekin zurrogatzeko, hor gauza horiek argitzea, bata zegoeretan zego, bata fijoa, bestea interino, sekulako saltxak. Eta hori argitzen da dena eta hauerako da, dudari gabe. Ez dakit badakizuen adibidez garbiketako zerbitzuetako langileek, konten dauden edo, izan duzu alako ez dakit haiekin elkarrizketarik edo badakizue haien sentsazioak zein diren? Bai, kontent, urteak gara emate hemen, eta ezagutzen gara ongi, eta beraiek nik, kontent ikusten ditut, egia da sektore bat, nik hemen langile askokin asko kudatu behar ditut, eta da sektore bat ez diate gerra gehiegi ematen, nahi dut erran, eta gero, baita ere, lehen hor Burgosko enpresa batek eramaten zigun guri garbitasuna eta handago Burgos. Eta beti biltzen ginen naizu, eskolan, kristalak, urtean egin behar diren garbiketa, kristala garbitu behar direla eskolakoak, edo ez dakizan. Sekulako saltxekin biltzen ginen. Eta orain, gauza normalizatu da, hurbilagoa da, erresagoa dena nik uste bai. Gerra erran nahi nuen modu positiboan, bakizu. Tokatzen zait hemen dena kudeatzea eta langilegoa ere, noskita. Elegante, ez dakite aitor bertze blokeren bat ere, edo aipatu nahi duzun, azkeneko gauzatxoren bat? Bai, nahiko nuke, lehen zaintza aipatu duguna osasuna. Osasuna zaintzarekin ere badu zer ikusia, eta lehen arreta badakigu nola dugun zoritxarrez hemen bortziritan, eta bastan bidazoan, ez? Mediku falta dugu, pediatra falta, gure esku ez dagoela dena, baina hor jarraitzen dugu borrokan ere, eta gure eskubideak errebindikatzen, eta osasun bidean atea joka, hemengo osasun zerbitzu duin bat merezi dugu, gure eskubidea da, eta horren alde lanean ari gara, eta osasunarekin kirola ere lotu nahiko nuke, ez? Piskate, kirolean inbertitzea, osasunan inbertitzea ere badela, eta hemen beran badugu oso,
hasi gure txokoa futbol taldea dela Mantxa, hemendi taldeak oso ekimen politak eta horiek denak ere horiekin harremanak ditugu. Lehen aipatu dudana kritika bat, autokritika, aipatu nahiko nuke kirol batzordearena. Kirol zerbitzua publiko egin dugu, eta hori agitzongi. Baina kirol batzordeak ez du lehentzun forma hartu agian. Ordu nori badugu erronka, urrengo legegintzaldian kirol batzordeari indar pixkat eman, eta azkenan parte hartze aldetik, zenbata batzorde gehiago hobe, baina batzordeak elikatu behar dire, dinamika bat izan behar dute, eta hori kirolaren aipatu nahiko nuke, ari garela, gure kirol instalazioetan inbertitzen aldugu nenean, hor ere beti dirua jarri behar izaten da, eta gero kultura eta hizkuntzaren aldetik nahiko nuke aipatu, berak kultura aldetik badu bere izena eta bere hori, oso aberatsa da, bai musika aldetik, bai, historikoki, hemen izan ditugun figurak erran dezagun kultur, eta hor jarraitzen dugula lanean, gure kulturaren alde noski, kultur batzorde potente bat ere badugu, eta oso historikoki ere badula bere garrantzia, eredu bezala niri tokatu izan zai jardunaldi batzutan eta hola saltzea, berako kultur batzordearen historia pixkat, eta euskararen aldetik aipatu Borbor Euskalgintza taldea sortu dela Bortziritan, eta Baiara mailan beraiekin jarraituko dugula lanean, beti laguntzen aldugun denean, eta euskararen aldetik aipatu nahiko nuke ahalegin handia egiten dela, gu badugu hemen Bortziritako euskara mankomunitatea, ere eredu dena gizabalia aldetik, bai, horrekin inbertsio handia suposatzen digu, diru aldetik zergatik Nafar gobernuak ez dulako bere partea jartzen argi eta garbi. Hor badugu lako abandono sentimentu bat edo udalen gain dago euskararen afera hemen, eta egia da hobetu dela, azken bi legegintzalditan hobetu da, baina eskertuko genuke Iruñatik ere, izate zerbitzutan gertatzen dena, handik, dirua iristen zaigu, diru laguntza daude, euskaran aldetik guk jarri behar dugu gure aldea, noski jartzen dugu tokatzen zaigulako eta euskarak dena behar dugulako eta ikusten dugulako gure udalerri euskaldunak ere, orain arte arnasbun izan direnak, baditugula gure gabeziak, gero tardera gehiago aditzen da, eta hor beti indarra egin behar da, eta lanean segi, dudarik gabe. Aitor, egontzen aurrekoan hemen, xaloan, Josu Igoa, UPN-ko hautagaia izanen den gaztea, eta berak, bertze gauzen artean bi kritika egiten zituen, eta galdetu nahi nizuen, ea ze iritzi duzun horren inguruan. Batetik erraten zuen, hortzen, gobernu, alkatetzako gobernukoek egiten ari duzuen kudeaketa, nolabait ere zuen komunitatearen interesen arabera egiten ari zaretela, erraten zuen. Ni denen alkatea naiz, eta ez nago ados horrekin. Nik eta hori, hortan bai egin dute alegin bat, denekin, denentzako lan egiten dugu, eta denak aditu ditut nik, eta ez nire ideologia duen jendeak, eta nik hori kalean, hurbiltasun hori eta maitasun hori nik sentitu izan dut. Eta ez nire nikin jendea abertzalea gara eta EH Bildukoa gara, baina bai sentitut hurbiltasun hori beste ideologi batetako jendea hori nik sentitu izan dut. Eta gure komunitatearen alde, nik denen alde egiten du lan hemen. Gero hemen politikak baditu hainbat maila edo eta nik gero hemendik gaur banoa UEMako zuzendaritza batzordeko kidea naiz eta badugu bilera bat Azpeitin. Hori ere politika da, baina baitu hainbat maila eta gure politika da gehien bat herrian egon eta jendearen eskaerak, espaloia moldatu arda farola, beste ez dakiz zer, hemen arbolaren adarrak, Josu Igoak hori errango du, baina nik denentzako egiten dugu lan, eta tokatzen zaigulako, guk ez gaude
Iruñeko parlamentuan, Madrileko ez dakiz zer. Guk, hemen gara soldado rasoak erraten dena, eta nik ez dut arazorik gainera edozinekin solasteko. Eta erran behar dut, hori bai maitatua sentitu izan naizela, eta horrek indarra ematen dit, bai. Egiten zuen bertze bigarren kritika bat, bertzen artean, erraten zuen, kaleak ez daudela sobera zainduak. Adirela horrez, igual espaloi batzuk gautxiak, alako gauzatxoak, eta hori kritikatzen zuen berak. Ados nago, ni horrekin. Ados nago eta konpartitzen dut. Gure legegintzaldian, aurreko legegintzaldian, ere bildu egon zela, moldatu zen, geltokiko zubitik Euskaldun arteko espaloi guztia. Hor badire kilometro eta piko, espaloia eta sare guztiak berritu ziren. Aurten berritu ditugu, hasi Euskaldunatik, hor Espidobaitatik, kuarteleraino. Kantxonberri arteko alde bateko espaloi guztia moldatu da. Espaloiak, noski, nik eskatua nago, Legiako bigarren zati hau udaletxera doana, berritu gabe dagona, da oso gogora kaskarrea, nik onartzen dut. Orain egina dugu, orain partxeatuko dute, bai espaloiak, bai soladura ere bai. Eta, bai, konstiente naiz eta ados nago. Ze gertatzen da, zergaiti daude espaloiak hola beran? Hori da beste kontu bat. Hau bere garaian obra egin zen, eta da bastango losa famatu hori. Eta ni joaten naiz Ainhoara, joaten naiz Etxalarrera, eta hemen inguruko herritarrak ikusten nola dagoen jarria, losa hori, eta beran nola jarri zuten, da sekulako aldea. Eta, saldu diatena, egon naiz hor ganean egon zen jende batekin, jubilatua dago, eta 3 sako zemento bota behar ziren tokian, 2 bota edo bat, eta bai, ados nago ni horrekin, Orain, berritu behar ditugu, hasi horre itzeatik Lixoi arteko espaloi tramo hori ere berrituko da. Eta nik hori izan da lehen obsesio bat aipatut urarena, baina beste obsesioa da niretzat espaloiena, eta saiatzen gara, gero sekulako kostua dute, eta lehen aipatu dudana. Kantxonberriko pileko obra hori egiten bada, hor soladura eta espaloi guztia berrituko dire, eta altzateko zeharbidea hasi gure txokoatik, altzateko plazara arte, hor dena berrituko da. Denbora behar da, eta ari gara, baina bai, ni ados nago horrekin, eta nahiago nuke dena berrituak baleude, agerra da beste adibide bat. Hori joaten naizenan, agerran joaten naizen bakoitzan, eske mine ematen ditango, ulertzen dut, baina nola dago jarrita bastango losa hori ere aipatzekoa da, Erra nahi duzu, Aitor, bastango losa txarra dela edo? Ez. Ez txarra ez, nola dagoen jarria, eta lehen aipatu dut, Ainhoan, eta Elizondon bertan, ni fijatzen naiz gauza horietan, Elizondon autobus geltokia dagoen kale hortan, hor hormigon impresoa jarrita dago. Zergatik dago jarrita, ez dago bastango losa jarrita. Orduan, bai, ari naiz gai horrekin, eta keskatzen dit pila bat, eta bai, Josuko horre arrazoia du, eta saiatzen gara, baina, gero nahi nuke nik hemen aipatu gauzatxo bat, gaizkien eramaten dudana lan honetan da diru aferena. Badu, dirua dugu, aurrekontu batzu ditugu, X diru. Eta horrekin iristen garenera, lehen, 4 milioi euroko aurrekontua dugu gutxi gora bera guk. Lehen aipatu ditudan 2 obra horiek, bakoitzan milioi bat baino gehiago kostatzen da. Osa, gure aurrekontuaren erdia ordua, eta hilekuetako ateratzen bada, 3 milioitik gora. Eta, ari gara zenbaki horiekin, Tokionako estalpea kostatu da 400.000 euro. Urak ekartzea, zalaindik Foruen plazara, 500.000 euro kostatuko zaigu. Pentsaseko purutan ari garen, eta duguna, eta diru laguntzekin jokatzen dugu, hori lehiakorra dira, lortzen dituzu ez,
Nik izango banitu 20 milioi euro, bueno, inazola, Nik badaki Gipuzkoan ze aurrekontu dituzten hango herriek. Eta hau beste liga bada. Agu Nafarroan gaude, baina gaude Gipuzkoan ondun, eta nik hor ikusten dut. Eta hori da kontu bat, bueno, gaizki eraman ez, pixkat, dirua ferak kezkatzen haute, dagona dago, eta hoxe, izango gauza gauniz kostatzen dire, eta gero prezioen dago nola joan diren prezio guztiak, orain pixkat estabilizatzen ari dire, baina ez da erresa, Horrek, buruko min gehien horrek ematen dit, niri, bai. Azkenean, ulertzen dut, herri bat ere, kasi familia bat bezala da, etxe bat, eta baduzun aurrekontua, eta... Bai, eta gero kontu hartzaile bat dut nik hemen. Eta kontu hartzailea markatzen du, aizu, Aitor, bai, zuk hau nahi duzu egin, baina hau izin da, edo nire kontrako txostena izango duzu, eta... Baina, beno, egiten dire gauza, eta gero, musika eskola adibidez. Musika eskolan, laburtetan ez da 900.000 euro ditugun jarri. Musika eskola kriston alegin egiten dugu hemen beran. Defizitarioa da guztiz, baina bueno, egiten dugu alegin hori. Bero olako emaitzak ditu, berak musika aldetik eta horri eutxi bat zaio. Baina Euskara aipatu dut. Euskara mankomunitaterako aurten 140.000 euro jarriko ditugu. Bale? 140.000 euro udalek. Gizarte zerbitzutarako 120 jartzen ditugu. Tortzen da, Nafarrotik, eta hola gaude. Dugu, gero, personalean, aipatuko du datua, 4 milioi euroko aurrekontuetan, personalean 1.300.000 doa. Azteko. Gehitu gasto orokorrak argia, gelditzen zaizu, margena, hola da, eta zuk erranduzuna txan bezala. Gero, noski pileko hauetan diru laguntza potenteak dire eta eskerrak horiei ez. Aitor, akitzen joateko, kasu honetan, beran, aurten UPN berriz aurkeztuko da, legegintzaldi honetan ez du izan ordezkaritzarik, ikusiko da honetan zer gertatzen den, eta gero, hortzen dago, beran herrirako, talde hau, beti indarra lortzen duena, ordezkaritza lortzen duena. Zegin pixket nola ikusten dituzun bi talde hauek, eta zein den pixket zuen harremana haiekin, behintzat motzean baldin badare. Herrirakoekin harremana ona da, gu hemen orain egon gara 7 bildu eta 4 herrirako, eta harremana izan da ona. Ona dena onartu ez dute inoiz ezer kontra bozkatu, ez aurre konturik, ez proiekturik, ez planik, ez eta elkarlana izan da ona. Ona, pero beraiek 4 zinegotzitetik, igual 2 egon dira aktibo, harremana ona, normala, eta bai, ez dugu inungo, oso lasai egon gara, ez dugu inungo arazorik izan alde hortatik. Hori ez dakit, horre badu bere alde esan ona ere bai. Nik uste oposizioak egin behar duela oposizioa eta pixkat xaxatu ere bai gobernuan gaudeno, ez dela lo hartzeko arriskua, eta nik hori bizilagunei eta lehen aipatu ditudan batzorde, auzolan, eskertzen dut jende hori gu xaxatzen gaituztelako zirikatu eta venga, hau inbar da, hori, bai, baina legegintzaldi oso lasaia izan da, UPNek ez du hautagaitzarik lortu lehen bazun, eta orain ikusiko da, badire hor 5 talde gaude, herrirak beroa bai sartzen da hor, pixkate jokoan, ikusiko da. UPN, PP ikusten dugu, igual beraien artin, ez? Jari nahiz logika, ez dakit. Beraien artean botoa banatuko da, gero ikusi behar, geroa baik gure garzera egin duen, geroa bai bildu, ez? Hor, zikla kontuak eta edo herrirakorik enduko dion, edo ez? Ikusi beharko da, baina ratizut, izan da legegintzaldi bat, oso lasaia alde hortatik, oso lasaia, bai. Hementxen utziko dugu, gaurkoan berako bizkate egoera
ezagutuz, izan ere, hortxean ibili dire orain arte alkatetzan, legegintzaldi hauetan, eta pixket haiek egin duten lan hori ezagutu, eta etorkizunera begira ikusten genuen, programa aski oparoa lan hildo andana batekin, jada martxan, ez? Dauden gauza handitz, izan ere, politikan gezurra badirudi ere, 4 urte aski gutxi dira, eta 4 urtetan ezin da handitzik egin. Gaurkoan Aitor Elaizpuru, horko, berako alkatea, eta, printzipioz, alkate berria izanen duguna, maiatzaren 28-tik aitzinera. Mila esker, gaurkoan gurean egoteagatik, Aitor. Erki, eskerrik asko zuei. Asteburuko eguraldia. Gaur giro ezegonkorragoa, zaparrada batzuk botako ditu han hemenka, batez ere egunaren lehenengo zatian eta ondoren gauean baitere. Arratsaldean euria egiteko probabilitatea txikiagoa izanen da eta hodeitza zertxobait zulatuagoa egon daiteke. Hegoaldean berriz txikiagoa izango da eta hodeitza zertxobait zulatuagoa egon daiteke. Hegoaldeaz berriz giro argiagoa izanen da, giro lehorrak jarraipena izanen du, iparraldeko haizeak zakar joko du, batez ere arratsaldean hotz sentsazioa areagotuz. Temperaturari dagokionez, gora bera handirik ez dira espero, oro har 15 eta 18 gradu artean mugituko dira. Bihar giro nahasia zaparrada batzuekin. Han hemenka zaparrada batzuk botako ditu, bereziki kantauri isurialdean eta egunaren lehenengo partean, eta baliteke goizaldean eta goizean goiz zaparrada hauek mardulagoak izatea. Hegoaldean berriz hodeitza zulatuagoa egonen da, eta apenas tantarik botako duen. Haizea ipar-mendebaldetik ibiliko da eta enbarazu egiten jarraituko du bereziki Ebro ibarrean. Temperaturan ez da aldaketarik espero. Igandean goiz geruzetako ezegonkortasunari lotutako zaparradekin jarraituko dugu. Zeruan hodeila gailenduko dira eta noizbehinka zaparrada batzuk botako ditu, egunaren lehenengo partean batez ere kantauri isurialdean. Arratsaldean euria barnealdera zabaldu liteke. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, haizeguneetan biziago eta temperaturak berdintsu jarraituko du. Iraultza txikien akanpada. Seguro hainbatek ezagutzen duzuen ekimena hori, igual zuetako batzuk ere egontzarete, ez dakit, edo zuetako, hurbileko norbait ere, hortzen egiten den akanpada hori, gai sozialez, ez? Solasteko, hortzen jende andana bat elkartzen den toki hori, kontu hori, eta kasu honetan, edizio berri batekin datorkigu itako jendea, eta ontakoan gainera uztailaren 19tik 23ra izanen da, badugu, beraz, data dagoeneko, hortzen hartu apuntea jarri zuen egutegian, eta gainera tokia ere badakigu, hortzen, Araban izanen dugu, Izarra herrian. Beraz, tokia eta data badakigu, eta gaur, pixket ezagutuko dugu, hobe, ita, hau, zer den, eta horretarako Olaia Zabalarekin egonen gara, bertako, antolakuntzako kidea dena, beraz lehenik eta behin, atxaldeon Olaia eta mila esker gurean egoteagatik. Arratsaldeon mila esker zuei. Olaia, iraultza txikien akanpada, ezagutzen ez dugunontzat, nola deskribatuko zenuke hola behintzat motzean edo titular batean? Nik uste azkenean herri mugimenduen plaza izango litzatekeena, hoi titular bezala. Gero, zapalkuntzei, gero garatuago, zapalkuntzei erantzunak eta alternatibak proposatu eta eraikitzen dituen topalekua esan dezakegu. Eta hori, aniztasuna oinarritzat duena, eta horregatik azkenean bertako kontsentsuen espazio bat izatea ez du helburu, baizik eta iritzi eta eztabaidak emateko eta garatzeko lekua. Ita, hortzen, gainera baditu nolabait ere, 3 olako konponente edo 3 atal elementu iraultza txikien akanpada. Galdetuko dizut bakoitzat, zergatik iraultza?
Azkenean, ez dakit oso ondo, baino nik esango nuke iraultza azkenean aldaketa sozial bat dela, eta bueno, botere eta estruktura aldatzeko intentzioa duen esanahia du, eta ita azkenean esanahi horren definizioaren helburua du. Zergatik txikia? Txikia, nik uste bi hilotatik jo genezakeela, lehendabizikoa txikitasunetik handitasunera egiten den proiektua delako, eta bigarrena, azkenen ere iraultza txikiak mahai gaineratzeko lekua delako. Eta azkeneko elementua, akanpada. Zergatik akanpada? Akanpada, egonaldi bat delako eta akanpada bat delako. Ez dago hotela, nolabait ere zaharrentzako edo olako zerbait ere Olaia? Nola? Hotelik ez dago, akaso adin gehiago dutenendako edo burgesitoendako? Akampadan bertan ez, gero ja herriak emateitun baliabidetatik aratago burgesin bat joaten baldin bada, berak hartu dezake erabakiri. Gero baita, zaiatuko da, adin guztietarako edo familia edo guztietarako lekua proposak egotea, eta edozein modutako pertsona edo familia adin eroso eta lekua izateko eremuak sortzea. Bueno, ita, beraz, aurkeztu dugu pixkat, baino nondik dator, Olaia, ez dakit nola hasi zen iraultza txikien akanpadaren kontu hau? Lehendabiziko akanpada egin zen 2018an, Zubietan, eta bertan izan zen lurralde azke kolektiboan zebilen pertsonak deitu zuten lehenengo akanpada hori, bizitza onaren ideiaren bueltan, eta bizitza modu hobeagoak bilatzeko alternatibak proposatzeko asmoarekin, eta hori izan zen lehendabiziko aurrera paustua. Gero bigarrena izan zela artean, 2021an, eta hor jarraikuntza bat eman zitzaion Zubietan egindakoari, eta aurten 2023an Izarran, eta hori hemen hasi zen, Araban egiteko proiektua eskaini zigutelako, gainera Arabako herriei, eta gu azkenean lagun talde bat elkartu ginen, eta proposamenari baiezko eman genion, eta motibatuta geunden, indarrekin, eta gure eremuan horrelako proiektu bat egitea polita iruditu zitzaigun, eta aurrera pausuekin hasi ginen, eta hortik asanbladak, deialdiak, eta hori izan da gure traiektoria. Beraz, ulertzen dut, Olaia, bazaudetela pertsona, banakoak edo independienteak pixket honetan, badirere eragileak, hau da, galdetzen alda, nor dago itaren atzean? Claro, ita azkenean, itaren garrantzi edo oinarri bat ez dagoela eragile zurrunik honen atzetik, baizik eta herri mugimenduak eramaten duela aurrera, eta hori da itak ere bere izten duen oinarritako bat. Herri mugimenduak aipatzen dituzu eta ulertzen dut, pixket logika horretatik hasi zirela egiten. Ez dakit, pixket zuen hausnarketa da nolabait ere, ez dakit, zatitua dagoela herri mugimendua, akaso, ez dakit, pixket atomizatua, eta hori elkartu behar dela, edo, ez dakit hori pixket nola ikusten duzuen, fragmentazioaren, kontu hori? Azkenean herri mugimenduak hainbeste pertsonak osatzen dutela, azken baten igual ikus daitekela atomizatu bezala edo zatituta bezala. Baina nik ez nuke nahi esan atomizatuta dagoenik. Bestela itako proiektu bat ez lukelako zentzurik izango. Azkenean gure itaren helburutako bat da, naizta perspektiba edo ñabardura desberdinak dituzten pertsonak elkartu, bertan aurrera pausto komunak emateko lekuak eta indarrak ematea. Orduan, atomizazio hori dagoenik ez nuke ezan nahi, baina bardura perspektiba desberdinak herri mugimenduen artean. Hain zuzen ere, zentzu horretan, badituzue alako nolabait ere balio batzuk eta
eta ez, oinarri edo irizpide batzuk, eta hor baduzue gauza kurioso bat edo deigarri egin zaidana, trikitixa efektua deitzen duzuena. Konta iguzu pixkat kontaz gehiago. Trikitriza efektua, hitz egiten egon ginen aurreko egunetan, partaide batzuekin, eta nik atera nuen iritzia edo pentsamenda izan zen trikitriza efektua azkenean trikitriza jotzerakoan auspoa hartu duzunean hor airea zartze duzu, orduan indarra hartze duzu, eta hori akanpadaren egonaldiarekin elkartuko nuke, akanpadorretan hartzen dugun aire hori, auspo betetze hori, eta azkenean auspoa beteta dagoenean tekla zakatzerakoan zarate egiten dela, ezta? Gero ja akanpada bukatuta eta aire hori hartuta, tekla zakatuta, bai indar, motivazio, proiektu berriekin atera nahi dugun indarrarekin elkartuko nuke. Hor, batez ere, nolabait ere, ez? Praktikan, gero gertatzen dena, zer izaten da? Hau da, egoten direla hitzaldian dana bat, eta egoten dela iritzi trukaketa bat, edo zer da, itan gero topatzen duguna errealitatean? Ez du gauza askorik, azkenean hori da, herri mugimendutakon edo pertsona individualetik ara hurbiltzen den pertsona batek aurkituko ditu hitzaldi tailer, aisialdi eredu desberdinak, eta bertan beste kolektibo pertsona individuoekin elkartzeko eta iritziak partekatzeko lekua. Guk hori lekua eta baliabideak emate dizkiegu, eta gero pertsona bakoitzak bere iritzi edo pentsamenduarekin sortzen du bere hitaren ibilbidea. Bueno, aurten badugu beraz edizioa Araban, aipatzen genuen, oraindik ez dago dena osatua, ari zarete horretan, baina, bai nahi zenuten nolabait ere, ez, jendeari, mezu hori helarazi, aizue, aurten ita hortzen dugu, Araban, Uztailan, zer kontatzen aldi guzu oraingo Zolaia, zer dakigu ita 2023az? Oraindik askorik ezin genuke ezan, baino egitaragua lantzen gabiltza, baino azkenean itark ere bere helburutako bat da ita kokatzen den, urte horretan kokatzen den lekuari oihartzun edo bozgorailu bat ematea. Eta, urtengo ita izarran kokatzen denez, gertutik ditugun gatazketatik edo korapilotatik, urruntasunago batera ditugun korapilo eta gatazkak ikutuko ditu, baina hori, inguruan ditugunak aipatuz, kukuzo, egam, feminismoa, lehen sektorea, traiebor gatazka, ikutzeko asmoa dugu, eta, horiek izango dira, batzuk, puntxo batzuk. Beraz, ulertzen dute, nolabait ere, pentsatzen dute Euskal Herri osotik ere, proiektu edo ekimen ezberdinak hurbilduko direla, baina, ez dakit lehentasuna erran, edo behintzat egitarauaren zati handi bat, beteko dute bertako Arabako ekimenek, ez da? Hoi da, bai. Azkenen, aipatutakoak kukuzu adibidez osasun publikoa eta komunitarioa bermatzen edo bermatu nahi duen talde bat da, justo gure inguruan sortutakoa, egam ere hemendik nahiko potente dabil, Araba mailakoak eta baita ere gure eskualde txikikoak ere, eskualdeka ere nahiko genizki eman herri txikiek ere dituzten korapiloi, ez da inbeste hirietara edo nazionalki ematen diren gatazketara, baizik eta ja txiki horri, iraultza txiki horiei ere oihartzun hori eman. Data ere badugu, aipatu dugu, Uztailaren 19tik 23ra, ez dakit jakingo dugun zerbait gehiago, hau da, printzipioz, 19 atxaldean hasiko da, alako zerbait? Bai, hori 19 atxaldean hasiko da, izarran, hori, aurkezpen moduko bat egon daiteke egunean bertan, jendea, jendeari ongitorri emateko, eta, agur ikuskizun bat, edo, ospakizun bat ere egongo da, akanpadari bukaera emateko, eta ezin dut ez gehiago aurreatu printzipioz akanpadaren inguruko egunetaz, tailerretaz eta hitzalditaz, baino gutxinaka joango dira ateratzen zer egongo den, eta
aurre azalpenak eta aurre informazioak. Hala ere, Olaia, normalki pentsatzen dut, bueno, ez, azpiegitura aldetik, izango dugu, ez, akanpatzeko gune bat, eta gero, bertan pentsatzen dute jateko eta, bueno, ez, garbiteketarako azpiegiturak, hoixen dena pentsatzen dute egonen dela bertan. Bai, azpiegitura, azkenean gure inguruko azpiegituraz hornitzeko intentzia dugu, baina, klaro, Euskal Herri maila osoa ikutu nahiko luken proiektua denez, hori ingurukoarekin ez digo maten, eta, azkenean itak ere Euskal Herri osoko komunitate, pertsona, auzo, herriekin zaretzea du helburu, eta, azkenean eragile komunitate auzo herri pertsona horiei laguntza eskatzeko aukera izan ezkero, ekin ere harremanetan jarriko gara, azpiegitura on bat lortzeko, azpiegitura handi bat, eta, behar ditugun edozein gauza, ondoko herriari, ondoko eskualdeari, edo, badenaela zaretzeko eta eskatzeko. Eta hori, gero, zer? Hori, akanpadaren lekua eta zera hori, azkenean, akanpatzeko lekua egongo da, aipatu bezala Izarran egingo da herrian, baino zentraltasuna emango zaio Izarrak duen parke natural batean. Izan dela Oztuño. Eta gola apur bat herritik izkineratua, eta bertan emango zaio zentraltasuna, bertan emango da akanpadagunea, bazkal ordu guneak, eta ekitaldi nagustien guneak. Gero herriak emateizkigun baliabideetaz elikatuko gara, baina zentraltasun hori Oztuñoko parkean izango da, eta bertan zaiatuko gara, azpiegitura guztia zartzen, eta dena delakoa bertan egiten. Ezagit, itzala zerbait gerizpea izanen dugun, diotzen, uztailan denez, pentsatzen du txitxarrina ederra egingo duela, ezagit, izanen dugun hor aukera edo beden sombrillak eraman. Bai, hor sorta dugu, justo Oztuñoko parkean, parke natural hortan, gerizpe handia dago, pagadiaritzekin, eta bai, maitzuekin, eta, bazaiatuko gara ere, teiatu moduko jartzen gerizpea eta errez izateko. Hoxe, garrantzitsua da. Azkeneko kontutxo bat, prezioez ez dakit zerbait badakigun, ulertzen dut, dena lotua egon baiola, entzaila dela prezio ez erratea, baina, zerbait orientatiboa edo jakiteko nola izaten den kontu hau. Azkenean, itak lortu nahi duena da, edozein pertsonetara heldu ahal izatea. Orduan, prezioa berez ez dago. Itara joatekotan, ez da zer ordaindu behar, ordainduko den bakoitza izango dira otorduak. Orduan, izen ematen denean, zuk erabaki ezakezu ze otordutara izen eman, edo zein egunetan jango dezun edo hartuko dezun bazkarila, eta horren arabera ordainduko da edo ez dezu ordainduko. Baina gero itak izaten duen zerbait berezia da, ez? Auzolanaren izaera hori Olaia, eta beraz, joaten denak ere ez da nolabait ere kontsumozko jardunaldi bat, ez? Joan eta dena ematea, baizik eta ere, parte hartu beharko da, ez? Edo, behintzat hori bultzatzen duzu, ez? Tokatzen diren gauzetan, botatzea esku bat. Bai, guk azkenean autohornitu egiten gara, ez dugu hola eragile zurrunik dirua edo ekonomikoki laguntzen gaituena, orduan, autohornik eta horretatik ere, zaiatzen geha eragileren baten batek aportazioaren bat egin nahiko balu edo dena dela hola musutruk eskertuko geniekela, baina, bertara hurbiltzen pertsonak ere, garrantzitu da aukera izan dezatela hortaz disfrutatzea, eta, modu doain batean edo modu elkar trukaketa horretan aukera izatea. Baina ez gauditzita laguntzatzoak izatera, azkenean autohornik eta dela, eta hori lana dula, baina pozik egitegu. Olaia, hemen utziko dugu, ez dakit eskatu nahi nizunak itzeko alako, ez dakit esaldi bat edo botatzeko, gonbidatzeko jendeari, ez, hurbiltzera itan, azkenean, udan bakoitzak izaten ditu bere planak, eta beraz, zergatik iduritzen zaizun, garrantzitsua dela, aipatzen dugun, uztailaren 19-23an aratu hurbiltzea. Nik esan nuke, azkenean, itak edozein pertsonarentzako
eremu segurua dela, hoi ere azpimarratzekoa da, segurtasuna bermatuko dugula, edozein erazaren aurrean protokoloak eraikiko ditugula, eta orduan, hori, espazio seguru bat dela, edozein pertsonak bere herri zen hori eta herri mugimendu zen hori eraikitzeko, edo, zabaltzeko, edo herri mugimenduak duen indar hori mahai gaineratzeko, eta gure artean sareak sortzeko. Hitz ederroekin utziko dugu gaurkoan, hortzen, iraultza txikien akanpada, aurtengo edizioan 2023an, Araban Izarra herrian, hortzen, uztailaren 19-tik 23 jarri zuen egutegian. Gaurkoan, hau pixkat hobea azaltzen, Olaia Zabala, mila esker handitz gurean egoteagatik. Zuei. Hauxen, aste honetan eskaintzeko genuena, politikari toki berezia egin diogu, espazio berezia eman diogu hauteskundeak hor ditugulako, eta datorren astean bertze gisako elkarrizketak ere izan ditugu, baina politika baitere, bakizue maiatzaren 28an hitzordu garrantzitsua dugulako, hauteskundeak, udal hauteskundeak eta Nafarroako erkidegokoak, eta jarraituko dugu gure inguruko hautagaiak ezagutzen, alkategaiak, eta parlamentura ere aurkezten diren guzi horiek. Asteburuna pasa, astelenean, ikusiko dugu elkar berriro. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.